Hirugarren gradua eman diote Alfredo de Miguel Arabako EAJko buruzagi ohiari, 12 urteko kartzela zigorra ezarri zioten de Migueli ustelkeriagatik eta Zabaia eta Basauriko espetxetan 2 urte terdi pasa ostean adostu du epaileak gradu aldaketa presoak aurkezturiko kexaren ostean. Tratamendu batzordea eta Basauriko espetxeko zuzendaritza ez daude ados erabakiarekin. Barkamena eskatu du gaurkoan Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak iraungitako txertoen kasuagatik. Gasteizen eginiko agerraldian, barkamena eskatu die Jaurlaritza osoaren izenean, Osakidetzak epez kanpo emaniko dosiek eragindako familia. Asko sentitzen dut. Inoiz gertatu behar ez zuena gertatu delako. Gobernu osoaren izenean barkamena eskatzen dut. Gure esku dagoen guztia egingo dugu, horrelako egoera bat berriro gerta ez dadin eta beharko balitz erantzukizunak argitzeko. Beste 3 gizonezko atxilotu dituzte asteburu honetan Gasteizen indarkeria matxista leporatuta. Hiriko udaltzaingoak 50 urteko gizona atzeman zuen larunbat eguerdian emazteari heriotza mehatxuak eginagatik. Bestalde, 53 urteko gizonezko atxilotu zuten igande arratsaldean bikotekide ohiarenganako urruntze agindua hautsi eta erasotzeagatik. Eta azkenik, igande gauean eraman zuten atxilo 3. gizona, edanda ez bidatzeko esan zion taldeko emakume bakarra erasotu izanagatik. Gabon guztioi eta ongi etorri Otsailaren 2ko albistegira. Milaka herritarrek erantzun zioten larunbatean GKS-ren mobilizaziorako deialdiari. 10.000 lagunek baina gehiagok parte hartu zuten Bilbo eta Iruñeko manifestazioetan faxismoaren aurkako aldarria erakusteko asmotan. 10.000 lagunetik gora kaleak bete dituzte pasaren larunbatean Bilbon eta Iruñan faxismoaren eta estatuaren autoritarismoaren aurka Gazte Koordinadora Sozialistak deitutako manifestazioan. Protestak arratsaldean egin dituzte 2 hirietan, eta antolatzaileek antolakuntza komunista sendoa eta langile fronte indartsua faxismoari aurre egiteko ezinbestekoak direla azpimarratu dute. Mobilizazioetan langile batasuna, borroka antifasista eta politika imperialisten aurkako mezuak izan dituzte ardatz. Kapitalisten gerrak eta estatuen militarizazioa salatu eta nazioarteko agintariak seinalatu dituzte. GKS-ren esanetan, Europa krisi imperialistan dago eta oligarkiak faxismo berria eta neurri autoritarioak bultzatzen ari dira langileriaren aurka. Gazte antolakundeak kritikatu du ezker erreformistaren porrota, PSOE-ren gobernua adibidetzat jarriz eta EAJ-ari antifasismoa kriminalizatzea egotzi dio. Amaitzeko, GKS-ek dei egin du gazte langileen antolakuntza indartzera, faxismoari kalean aurre egiteko eta estatu sozialistaren aldeko borroka sustatzeko. Aurtengo korrikak herrigora omendu berri du pasaden larunbatean Durangon. Ekimen honek euskaratik euskararentzat eta euskaraz lan egiteari eman dio aitortza korrikaren 24. edizioak. Euskal Herri osoan herrigora omentzeko deia egin du 24. korrikak larunbat honetan, urtarrilak 31. Korrikak herrigoraren ekimenari aitortza egin nahi izan dio euskaratik euskararentzat eta euskaraz lanean aritzeagatik. Ekimen herritarrari babesa adierazteko eta aurrera jarraitzeko bultzada emateko omenaldi ekitaldia antolatu zuen AEKak larunbatean, Durangoko plateruenan. Eta bertan Orburutxo eta Zainzurine herrigoraren panpinak aurkeztu zituzten. Korrikak bere ibilbide osoan zehar izango dituen panpinak. 3 ardatz nagusi ditu herrigorak: euskara, auzolana eta elikadura burujabetzea. Hori dela eta, Xabi Gartzia AEKaren nazio kontseiluko kideak adierazi du 24. korrikaren leloaren euskara gara adibide ezin hobea dela herrigora. Gainera, korrikak eta ekimen herritarrak antzekotasuna dituztela esan du, eskuz esku, fizikoki eta natural zabaltzen baitira biak. Jarraian, Ane Lordi korrikako koordinatzaileak ere aipatu du 2 elkarteek bat egiten dutela printzipioetan, euskararen sustapenean eta burujabetzean. Eta dei egin dio jendarteari martxoaren 19tik 29ra atarratzetik Bilbora Euskal Herri osoan herrigora omendu eta auspotzeko. Herrigoraren izenean Adriana Urmenetak eta Irati Abiok hartu dute hitza eta AEKari beren eskerrona adierazi diote, korrikaren magiak herrigoraren kideengan eragiten duela esanez. Amaieran, Elordik, Gartziak, Urmenetak eta Abiok
Txalo zaparra da jaso dute ospakizun egunari hasiera ematean, eta ondoren Herrigorako bazkideekin batera, bazkari egin dute Kitxu Txarangaren eta DJ Bullen musikarekin. Ehundaka pertsonak euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatu dute asteburu honetan Baionako karriketan. Euskal Herrian euskarazek eginiko deialdiari erantzun joteala herritarrek. Euskal Herrian euskarazek protesta egin du larunbat honetan euskaraz bizitzeko nahia aldarrikatzeko. Ehundaka lagun bildu dira Baionan euskaraz bizi nahi dugu lelopean. Adierazi dutenez, euskaraz bizitzea ez da autu askea, aitzitik erabakiguneetatik eta botere guneetatik ukatzen diguten eskubidea da. Eta Frantziako eta Espainiako agintariak dira bizi dugun zapalkuntzaren erantzule nagusiak. Antolatzaileek azaldu dute euskararen bazterketa egiturazkoa dela eta euskaraz bizitzeko autua ezinbestekoa den arren, euskararen bizi berritzea gauzatzeko ez dela aski eta Euskal Herriko instituzio publikoen eta alderdi politikoen egiazko inplikazioa beharrezkoa dela. Ildo horretan Euskal Herriak euskarazek adierazi du ezinbestekoa dela lege eta baliabide propioak garatzea Euskal Herri euskalduna eraikitzeko, eta Euskararen errepublika eta independentzia aldarrikatu dituzte. Aldi berean gogorarazi dute joan den urteko irailean departamenduaren egoitzaren horman margotutako euskaraz bizi nahi dugu esaldiarengatik Euskal Herrian euskarazeko 4 kide epaituko dituztela ostegun honetan. Bizi dugun bidegabekeria seinalatu dugu eta horri konponbidea eman ordez epaitegira garamatzate adierazi dute. Horren harira salatu dute epaiketan euskaraz hitz egin nahi dutela, baina aurrekariak ikusita ziurrenik ez dietela euskaraz defendatzen utziko. Galdakao eta Altsasu senidetzeko ekitaldia hartu du larunbat honetan Bizkaiko udalerriko Torrezabal kulturetxeak. Altsasuko inauterietako ikur diren momotxorroak eta dantzari galdakoztarrak protagonista izan diren hitzorduan. Galdakao eta Altsasu senidetu egin dira asteburu honetan Bizkaiko herrian egindako ekitaldian, Galdakaoko Andramari eusko dantzari taldeak proposatuta. Harro esan dezakegu herritik datorren proposamen bat dela, herrien arteko elkarlanean oinarritutako arrazoi batengatik, eta espero dugu hau izatea Altsasuarren eta Galdakostarren arteko harreman polit baten hasiera. Andramarik Altsasuko inauteria berreskuratu zuen 1970ko hamarkadan, eta horrek bide eman dio bi herrien arteko anaitasunari. Gure izaeran hain erroturi dauden inauteriek bi herriok batu gintuen. Lurra esnatzarekin batera, garai bateko bizilagunek usta eta biziraupena ospatzen zuten. Eta hemen gaude, 2026an, ari zahar horri tiraka gure izaeraren soineko handituz. Jarrai dezagun denon artean memoriarik eta kolektibo hauek bultzatzen, auspotzen eta indartzen. Komunitatea indar dezagun. Lubakien eraikuntzak eta herrien arteko zatiketak nagusi diren nazioarteko testuinguruan, gaurko senidetzea harremanaren formalizazioa bezalako keinu txikiak inoiz baino garrantzitsuagoak dira. Non bi herrik bat egiten duten eta elkarren arteko anaitasun harremana ezartzen duten iragana goraipatuz eta omenduz etorkizunera begira elkarrekin pausuak emateko prest egonda. Senidetze hitzarmenarekin lankidetza soziokulturala eta ekonomikorako esparru egonkorra sortu eta sinatu dute bi udalek. Mesedez, ez da dila senidetze hau paper guztian egiten den sinadura batean geratu. Ziurta ezagun bi herrien artean egingo diren jarduerak zuen babesa izan dezatela, bai instituzionala, bai ekonomikoa. Lotura horiek sendotu eta denboran iraun dezaten. Era berean bi udalek balioan jarri dute Galdakaoko Andramarik urte luzetan egindako ikerketa lan mardula. Gure taldearentzako aitortza moduko bat da gaurko eguna, urtetan egindako lanaren errekonozimendu moduan. Eta ekitaldian omenaldi hunkigarria egin zitzaien dagoeneko gure artean ez dauden, baina inauterien berreskurapenean garrantzia berezia izan zuten taldeko kideei. Maian Etxoperenak irabazi du Xiloa bertsolari txapelketa larunbat honetan Donibane Loizuneko Jaialai pelotalekuan jokatutako finalean. Endaiarra nagusitu da 1132 punturekin eta arekin batera Maialen Arzaius aritu da azken buruz burukoan.
Maian Etxoperenak irabazi du silaba bertsolari txapelketa larun bat honetan, Donibane Loizuneko jaialai pilotalekuan. 2000 lagun inguru bildu dira Lapurdiko, Nafarroa Behereko eta Zuberoako bertsolari txapelketako final honetan. Hendaiarrak amonei eta euskararen biziraupenerako lanean aritu diren guztiei eskaini die azken agurra. Txapela ez ezik, makila ere eman dio Maialen Iribarrenek Txoperenari. Txapelketaren antolatzaileak bertsularien lagunak elkartea osatu eta indartzeko egindako lana eskertu nahi izan dio. Lan handia egitea egokitu zaie bertsolariei, hain zuzen 15 bertso sortu behar izan dituzte. Txoperenak 1132 puntu eskuratu ditu, eta horren bestez, txapela etxera eramatea lortu du. Bere atzetik Maialen Arzaiu sailkatu da, 1106,5 punturekin, arekin batera jokatu baitu azken buruz burukoa. Gainerako parte hartzaileen sailkapena honakoa izan da, Miren Artetxe 3., Aitor Zerbier 4., 5. postua eskuratu du. Irantzu Idoatek eta 6. berriz Elisabet Etxandik. Hoiek horrela, Etxandi izan ezik gainerako 5 bertsolariak Euskal Herriko bertsolari txapelketara sailkatu dira. Iragan ostiralean argia sariak banatu zituzten Usurbilko Atxega jauregian. Ikusentzunezko argia saria Enarak dokumentalari eman diote gaia modu original eta ausartean aurkezteagatik, dokumentazio lan aberatsagatik eta euskal musikaren historia zatitxo bat txikitasunetik transmititzeko erakutsitako gaitasunagatik. Bada zuzendariarekin eta protagonistekin egoteko aukera izan zuten 11 lankideek. Ikus ezagun kontatu zigutena. Frankoren diktadurapean seminarista talde batek rock psikodelikoa egiten zuen eta euskaraz. The Beatlesen bertsioetatik hasi eta Larraizko Akelarreraino. Enarak taldea zari gara. Original eta ausartean aurkezteagatik. Atzean duen dokumentazio lan aberatsagatik. Eta Enarak taldearen bidez euskal musikaren historia zatitxo bat txikitasunetik transmititzeko erakutsitako gaitasunagatik, ikusentzunezko argia saria Enarak dokumentalarentzat da. Ni hasi nintzen duela urte batzuk Enaraki buruzko dokumental bat egin nahian, ze Enarak taldeko abeslaria aita izan bainuen. Orduan, aita duela 50 urte zein zen jakiteko, ez, kuriosidade horrek bultzatuta, hasi nintzen dokumentala egin nahian edo, ez. Eta bueno, bideo horretan zehar, deskubritu dut bai aita baino bai taldea eta bai duela 50 urteko Euskal Herri hori eta bueno, izan da horrela bidei bat, sorpresa asko topatu ditutena bidean eta balio izan dutena garai hori deskubritzeko eta garai Euskal Rockaren hastapenak edo horrela deskubritzeko. Gu egin izan da erabat aztuta ginen eta Beñatek egoi hartu dunen, berriz berpiztu egin du, ez? Eta, gu guztua gogoratzen eta, guztokoa eta gaur gaina oso pozik Beñatek sari bat emateagatik. Gutzako guk ahaztuta gendun hori, aspaldiko kontu, 60 urte eta ahaztuta. Orduan, guretzat guk bizi izan gendun hori, baino pensatzen genuena eta guk gola onartzen gendun bintzat, ikusten gendun, gauza txiki bat zela, eta ahaztuta, eta hori, eta berreskuratu duenean Beñatek eta izan da sorpresa handi bat. Eta baita ere bideo hortan lagunekin berriro beste bizipena horiek eta gogorarazteko eta oso politi izan da. Eta hori, pixka bat hori, urte haietara pasatzea pixka bat, bidai bat. Baina, eta hori pesatzen jarri eta, zerbait egin genuen, gauza berri bat egin genuen, momentu hortan. Eta guztako sorpresa eta oso kontentu. Labairu Fundazioak hainbat hamarkada daramatza euskararen aldeko lan egiten, batez ere bizkaierari dagokionez. Orain Labairu gramatika webgunea ireki dute bizkaiaren ezaguera horretan sakontzeko asmoz, eta honi buruz hitz egiteko gobidatu dugu gaurkoan platora Igon Etxebarria, Labairu Fundazioko zuzendaria. Arratsaldeon. Bai, mila esker gonbidapenan hartu izanagatik. Zeueri gonbidaitik. Esan berri dan bezala, Labairu gramatika webgunea ireki berri duzue, konta iguzu proiektuaren nondik norakoak zertopatuko du erabiltzailea webgune horretan herritarrak? Labairun urte asko daroaguz, apurbete bizkaiera esaten danaren ezaugarria batzen,
idatzirako jarraibide edo arau batzuk emoten, eta apurbet idatzirako erizpideak finkatzen. Eta lan horren emaitzak dira, alde batetik labairu hiztegia, eta bestetik gramatika. Gramatika egiten hasi ginen oindala urte asko, eta liburu bi argitaratu ziren, bata deklinabidea eta zerak, eta gero besteak esaldi mota batzukaz, eta bar. Eta jarraitu indogu lan horretan, eta 3. liburu bat argitaratu beharrean, pentsau dugu erosoagoa dela erabiltzaileari begira, eduki guztiak webgune baten eukitea, eta orduen egin dira aurreko liburu biak bolkau, gehi ordurikona landu izan duguna, ezta? Eta horren bitartez, errezau daukagu eguneratzea, edukiak sartzen joatea, beste batzuk zuzendu osotu aldatu egin behar dana egitea, eta bar. Zer topatuko dauen erabiltzaileak? Bueno, erabiltzaileak topaulei zelan idatzi esaten dauena, esate baterako. Hemen dagoz bikoizketa asko euskeraren aldetik, ez da? Ni neuk bizkaieraz egiten dut etxetik, eta nire moduen beste askok daki bizkaieraz berez etxean alan ikasi dauelako. Zelan idatzi hori? Hor dator eragozpena. Hori bilatu leike. Ez hautzut, esaten dauenak, topauko dau, esan deutzut dala idazteko. Orduen, hori da bat. Bestetik, bizkaira ikasi gure dauena, ezagutu gure dauena, batua ikasi gure dauena, baina ugaritu bizkaira gaz, horrepe, azkenean hau ez da bizkaira edo batua kontrara, gu beti indogu, geuretik, geurea landu, batu horretara heltzeko. Osea, bidea da, nik erabilten dutena ikasi daidan idazten zelan dan eta, da gero, deutzutetik dizutera saltoa egitea oso erreza da. Orduen bidea hori da, beti baturantza, baina geurea galdu barik. Ze hori pasetan da batzutan, etxekoa dakigu berbaz, baina idatziz eskolakoa. Eta eskolakoa ez da beti etxekoaren modukoa. Eta hor dau txoke handi bat. Eta galera handia. Ze eskolakoa idazten dut, baina laburra geratzen jata, eta gero ahoz egiteko, berba egiteko, eskolakoak ez dozte balio, ez dalako nahikoa adierazkorra, ez daukadalako nahikoa baliabiderik. Orduan, zubi horrek egiteko kontu da. Ahozkoa idatzia eta bizkaiera batua. Segu gure dugu batasuna eta batua erabiltea, baina horretarako gurea bidean galdu barik. Orduen, edukiak dira gramatikakoak. Gramatika lakarra da berez, gai lehorra da. Baina, batan batek gure badau jakin zelan esaten dan edo zelan idazten dan, berak esaten dauena, ordeko. Batzutan kontraposizioa dago. Deutzut bada bizkairarako eta dizut da baturako. Eta horri bideak egiten dira gramatika horretan be topau leitekez, zelan dan registro batean eta bestean. Eta ez dauenean oposiziorik, hau da, ostean, esaten badugu, amaitu ostean, ostean erabili zeinke bizkaiera zein batuaz. Orduen hori be, batzutan batura pasatzen garenean, albora izten duguz geure baliabide batzuk eta ez dauzetan. Orduan, era horretako edukiak topauko ditu, gaia bera da lehorra esan doda moduen, eta bilaketak eta hori azalpen guztiak irakurtzea eta hori izan leke, baina bilatzailearen bitartez, joan zeintekez gure dozun edukira, ez da? Lez idatzi leke, legez idatzi behar da, nos erabili leke. Moduanen parekoa da, sinonimoak eta horretariko parekoak, formak eta holango azalpenak eta argibideak dauz. Eta gero, sarreran, home edo horretan, joango gara argitaratzen honezkero badauz, ez da gizen bat, artikulotxu batzuk, holan zalantza sortzen daben gauzakaz, ez da? Zeo zer, nonor, zelan idazten da, edo no zera bilten da, zeren parekoa da, horren moduko zerak, edo bizkaieraz kasureko, alaba egiten da alabea, ze berba egiten dan ea maiera hori. Osea, zalantza sortu elekien gai batzun azalpen laburtxo bet, erretratu irudi bategaz eta gero loturea barruan horren azalpen zabalagoa dagoen zerakaz. Eta
Gero, beti gure dugu eta oso interesantea da hartu monaukitea iztunakaz. Eta edozein artikulotan sartzen zarenean, arkatz baten iruditxu betau, hanzakatu ezkero oharrak, iradokizunak, ze hizkuntzateko osmati izan asko eta handiek. Iztegien, por ejemplo, oso hainbet jentek idazten dozkuz, oharra, hemen ipinten dau, hau esan gure dauela. Baina nik erabiltzen dut, baina ez da bardin, da horri matizak eta erabiltzaileak esateko, adibiden bitartez azaltzeko, beti azaltzen dugu dana adibiden bitartez. Beti dagoz, bai idatziko literaturatik, bai ahoskotik, ze ahosko asko ez da idatzian. Orduen ahoskotik jaso behar da, eta horrik oharrak eta egiten alegin du gara. Webgunea eta zuen lana ere Bizkaieran zentratzen denean, Euskalki horren inguruan sakonduko dugu orain. Azkeneko hamarkadei begira, zein izan da Bizkaieraren bilakaera? Ez dakit bilakaera bat xehetu dezakegun edo zeintzuk izan dituen aldaketak edo evoluzioren bat edo antzeman izan duzuen? Gure lana Bizkaieran zentratzen da, baina ez da zentratzen Bizkaieran. Esan gure dut, guk abiapuntu moduen erabiltzen dugu, geure erabilera eta geuretik abiatzen gara. Baina ez da bakarri Bizkaiera inondipe, ze gure gizartea ez da langoa. Ez da dana Bizkaieraz egiten, eta guk euskera eta kultura biak lantzen ditugu dagoen erregistroan dauela. Eta hori dinot ganera, ohar txubete egingo dut, ze euskerea, oin argitaratu dugu gramatika, hiztegia eta erramintak direlako. Baina euskerea beti landu izan dugu bere kontestu kulturalean. Hizkuntza bat ez da asurdura bat da, baina asurdura horren manifestazioa da bere kulturan eta erabiltzen den kontestua. Orduan beti lotuta doaz edukibiak. Eta Bizkaieraren evoluzioa, nik ez dakit, hori ez dut aztertu inondipe. Zer esan eike arlo personaletik, ez da? Batasunerako bideak egin zirenean eta tirabira handiak egon ziren, Bizkaiera, batua, ez dakit zer, Bizkaiera zalei kritika handiak batasunerako, gu egundo eskara egon batasunaren kontra. Baina gure izin dugu batasun horretan gureak presentzia ukitea. Eta gurea presentzia ukiteko gurea aztertu, harakatu, zabaldu eta oinarritu behar dugu. Eta horretara dedikau izan gara. Holango matrakariko ez dau. Segaitik ez dau. Batasun hori einez joan dan neurrian, zikeran zan aditza, aditz sistema bat erabagi da, izango dala batua, justo Bizkaieragaz bat ez datorrena. Orduen, hori ja onartute dau, eta hori ja zabaldute dau. Eta batasunerako Euskaltzaindia egiten dabilen behar horretan, Bizkaierako forma ja sartute dauz, ja ugarituten doan neurrian aldea txikiagoa da. Orduen, gizarte aldetik hori holan joan da. Baina asko galdu dugu, galdu ez dakit, aldatu, ez da galdu edo irabazi. Hori, idatzia osko horren transmisio parekatu horretan. Eskolan asko zabaldu da euskera eta batasunaren bitartez danok antzeko registroa eta erabiltzen dugu, baina gero hori ahoskora ez da pasau. Pasau da, baina ez dator bat Euskaldunek daukien erregistro ahoskera entonazio ganoerakoakaz. Eta ahoskoan zer handia, aurrerapen handia egin da. Baina gero emoten daudala registro ikasia formala. Eta gero informalerako beste zer falta dala. Orduen, hor ondino zeregin handie dau. Eta euskalkietatik ekarpena egin leiteke. Egin leiteke, gero zelan egiten dan, eta hori dana ikusi beharko da. Baina, ja ez da holango talkarik, eta ja bardindu hau dagoz egoerak, eta alan dabe, uste dut, zubi gehiago egin behar direla, ondino badagoela horretan zer landu, ez da? Eta ahoskotasuna
adierazkortasuna, horretan ikusten da apurbet utzunea eta gazteak eta horretan falta dabez baliabideak. Baina horri baliabideak ez dire hartuko Mogelen liburuetatik, horri baliabideak sortzen dira hizkuntza erabiltzen danean. Esan gure dut, sasoian egoten dira berbakera batzuk edo esakera batzuk modan. Horri moda sortzen ditu erabiltzaileak. Horrek ez dira liburutik eta eskolan irakasten. Erabiltzaileen bitartez, euren aldetik sortzen dire. Eta, klaro, euskera erabilten ez bada, edo modu formalean bakarrik erabilten bada, ez dira sortuko. Orduan hor dau erabilin beha da, eta hizkuntza bat da zer bizi bat, bizirik dagoena, eta bizirik dagoena dana dago aldatzen. Ni oindala 20 urte holangoen nintzen, eta hizkuntza bez, ulertzen, orduen, bizirik dagoena dana doa aldatzen, eta aldaketak beti dekie zer irabazi eta zer galdu. Eta, bueno, etxata guztetan terminologia hori, galdu irabazi da, aldaketa, baina bizirik dagoelako. Eta gaur esku dau, bizirik egotea. Eta bizirik dagoen heinean sortuko dire, esakerak, beha direnak, ez da? Gaur egunkanera eragin asko dekogoz, lehen euskera erdera, baina onja inglesa parra-parrandara bilgu, eta beste hizkuntza batzuen, eta beste hizkuntza teknologiko eta hizkuntza ostantzeko hizkuntza moten eraginak eta badauz, ez da? Hor klabea da erabiltea, eta erabilten danean sortuko dira. Eta baikorra zara edo baikorra zarete euskararen etorkizunari dagokinez horraipatu duzu hainbat erronka daudela, bai erabileran, bai bertara datorren jende berria, nolabait euskarenganako ongi etorri sentitu da edin horretan. Baikorrak zarete euskararen etorkizunari dagokionez? Euskereak hori baino sasoitxarragoa pasau dauz. 40 urteko diktadura zer izan zen. Dana galasota eta zigortuta eta zera. 60ko hamarkadan umeak eukiten ebezan jente asko etorri zan, beste lurralde batzutatik, eta horrik umeak gaur egun asko euskera zeiten dau. Orduko umeak. Eta oinbe, datozenak eurek igual ez lehenengo belaunaldian nekeza da. Baina urrengo belaunaldikoak horrek euskalduntzea dekogu erronka moduen, baina lehen hau egin izan da. Orduen euskerea beti egon da makal, baina onaino heldu bagara segaitik ez aurrera. Itz baiko rauekin emango diogu amaiera elkarrizketaren egingo dugu. Igon Etxeberria, mila esker. Zure edadekoak zuek egin behar dozue. Etorkizunari begira jarriko gara orduan, orain alditik. Igon Etxeberria, mila esker, gurekin hitz egiteko tarte bat hartu izanagatik. Zeu eri eskerrak aukera motearra. Mila esker. Gaurkoan, Txomin eta Dominikoren etxesuria abestiarekin emango diogu amaiera albistegiari. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Etxe surian, odol suria, sukaldeko kagela jani suri da zartak, hitzitzusiak, suretako guziak, bihurtu zitu zikinuntzi bat. Emazten zapalkuntzaren sinboloa diote dela burka, etxeratu ordukot senaga hasten zausulariko juka. Da emaiten epelak, tu egiten aurpegirat, ertzotzen delarik ergela, ez da egon behar bergelan. Euskal etxe, koloretsu, apaindoan dotoreto aloretsuz, batzutan uspela gordezeko makiaja besterik etxu. Galtzen dira galagotxa batzu, etxeko handerea da abantzu, dena den gauza oro da antzu, ez padugu emazte joa entzun. Gaxanaren erantzunen ontzizte, mezu haut. Gaxana, ez duzu telefona hartu nahi edo? Eta zenako ez iztegin baklako afarira makinekin. Espero etxean denakuntza ziztela eta urte berrian. Horiko soriak, etxe-txaia etxen, ototototoz guztiek, ez duzte uspelak entzen. Ezin txuti, ezin ibil, ezin ezagut laguna, zartabako txak ezazten zitu, ratatxarrian jasana. Horiko soriak, etxe
txaia etxen Odo zuria, amodioarena etzen Odo zuria, amodioarena etzen Ez duzu maitatuko sekulan aski